Gazteak, hau da, rollo horiek, ai, gazteak ze txarto doa zen, egiten dute kondoi barik, hainbeste aborto, eta hori, katastrofismo hori, bera, Egiptoko testurik zarrenetan, hasierako taoismoan, juduen testu profetikorik zarrenetan, rollo bera dago. Gure gazteek ez dute respeturik balioa galtzen ari dira, gure hizkuntza ez da behar bezala mintzatzen, gure zarre bezala, hau da, eta horrela gaude, ez? Hau da, ez dakit. Baita esaten da, zaharra zer nolako hipokrita diran, avarizioso diran, eta bar. Nik uste ditut gaur egongo gazteak, eta irutzen zait direla gu baino askoz ere argiagoak. Eta Eltzoren liburuaren amaieran agertzen da, esaterako, gure belaunaldian gertatzen ez zen zeo zer, berak dioenez. Eta da, gaur egungo gazteek estimatzen dutela gurasoek euren alde zeo zer egitea. Hau da, konturatzen dira. Eta baloratzen dute. Gu ez ginen konturatzen. Berez, zetorkigun, ez? Hau da, euren bete beharra zen, eta kito. Orain ordea, badute, nik uste dut finagoak direla gu baino. Eta Erasmus, esaterako, ezagutzen duzu Izaskun Harrien. Erasmus batekin dago Erroman. Eta irailan etzekien italianoz. Uste dut, kazetaritza egiten ari dela, edo hirugarren maila. Egin du, abenduan, azterketa bat, antropologia kulturalaz, edo lan bat egin du italianoz berak, eta 10 atera du. Hori ere badago. Ez dakit nola ezan. Noski, ez hau da jai bat, Erasmus ez da. Parranda dabil aldi berean, baina batak ez du besta Justu hau Erasmus festa bat izan da, baina ez uste hau Erasmus festa bat izan dalako egin dudolako, baizik eta Euskal Herriko edozein txokoetan, asteburuetan, edozein Gernikan, Elgoibarren edozein lekutan aurkitzen dozu hau. Eta jentea eskat astolatuta alkoholagatik, baina beste modu. Arloteak beti leku guztietan izan dira, eta adin guztietan. Gure garaian nik gaztaroan gogoratzen naiz, gu mendira juten ginen, mutila begarrik. Baina gero, geizterakoan, bagenun, behasainen,